Ondo gogoratu nahi ditugun gauzak tatuatzen ditugu azalean, talismanak bihurtuko direlakoan. Hitzak, animaliak, datak. Gurekin daramagu dena, baina arin bizi nahi genuke. Itzal gezurtien lagun, bizitza erdia ahaztuta, orain eta hemen. Mundua lertu artean beste bira bat ematen, eta beste bat, eta beste. Zestoatik abiau naiz eta bat-batean hemen azaldu naiz, ez dakit nola. Oso ondo, konpainia onean eta hementxe, zure ahotsa entzuten. Zaila, zaila. Bi bide, lau norabide, zaila, zaila. Bertan gelditzea onena, ondo pentsatzeko behintzat. Igual bidea. Bidea me gusta. Bidea esango nuke, nere esperientziatik behintzat. Ba, bidea dalako disfrutatzeana, helburua askotan ez da ez gea ailatzen, eta bidean disfrutau behar da eta gozau behar da momentua, así que ni bidea aukerauko nuke. Egun txarrak egoteia. Egunean neu izatia, nere bide hori disfrutatzen jakitea egunero, eta hori da nere helburua. Ba noa, beti aurrera juteko ideakin egoten naizelako. Así que beti aurrera. Gustatzen zait atzea behitzia eta ikustia nondik natorren eta zein deten bide hortan, ez? Kanta bat ez dakit, bizitza bat izan daiteke. Baina musika generalian esango nuke nere bide osoa dala. Eta kanta bat, bideko zatitxo bat. Ba, akordetxo batzutatik, gitarra hartu eta hortik ertetzea, normalian, nere kasuan. Nik uste dut amaitzeala baita ere jendiak entzuteunean eta jendeana, emate jounean abesti hori, ezta. Boteria, euki laike, gozatzekoa, tristura sortzekoa, salto egitekoa. Bakoitzak beregan hartzeu abesti hori eta beria egiteu. Nei hori gustatzen zait behintzat. Nik hola bizitze ditut abestiak bai. Nei emate izkie eta nik nere bihurtze ditut eta gozatzen ditut nere erara, ezta. Nik uste baietz, bai. Nik uste jendia sentitzealako aske eta segun ze transmititze jozun, jende horreke iraultza txiki bat hasi daitekelako hantxe bertan, ez? Ba, libre sentitzeko toki bat, disfrutatzeko eta nere beldurrak askatzeko momentu bat, ez? Tequila. Bai, oso gogorra. Ba, zaila delako batzutan, ez? Hile bukaera ailatzea eta fakturak ordaintzea. Bai, saldu dut. Bai. Ba, momentuan tokau dian gauzan truke, baina bai, tokau zait saltzea. Ikusi dut dantzan, bai. Deabruga, hortxe ibiltzea. Dirua gustatzen zaio. Bai, nik uste baietz. Beti, beti, bai. Ez da etortzen ere ingurura. Ta hobeto, Juanjo gehiago da deabruzalia. Bai, nik uste baietz. Ah, gaztia da oraindik, da. Bai. Gustatzen zako pixkat deabrua tentatzea. Pixkat deabrua. Zerua pinta bien, infernua pinta también bastante bien, pero no sé yo. Oraina bizitzea gustatzen zait, bai. Geroan asko pentsatzet, baina orainean hankak eukita. Patua? Ez, ez naiz pio. Gehiago pentsatzet zorian patuan baino. Nik uste dut oraina bakarrik existitzeala, ez? Así que dana emateit, beak. Etorkizuna, ba, bueno, ez dakit, etorkizuna gehiago beldurrez lotzet, oraina baino. Zaila egite zait askotan hortik ihes egitea, baina, bueno, saiatzen naiz, nere burua konzentrauta eukitzen, musikakin, bai, laguntza ditu ihes egiten hortik. Eta, bueno, noizean behin zerbeza batzuk lagunekin hartzeak, bai. Uf, peligroso, Un poco peligroso, no sé, carpe diem da aprovechar todo lo que se pueda la semana y que un lunes no es tontería. Bueno, revolucionario no lo sé, no hay un ambiente, no hay un contexto quizás tan grande como puede haber en otros sitios. Pues por ejemplo, Cerca, en Tafalla quizás, que está a media horita y yo creo que hay un poco más de apoyo. Sí, desde luego que en este caso 100%. O sea, siempre había tenido interés en el euskera, pero ahora mismo pues he tenido que cogerlo, vaya, con las manos abiertas y la verdad que encantado, encantado y cada vez más. Además es la primera vez que mis padres me entienden cantar algo porque siempre ha sido en inglés. Ba, gauza txiki horiek, kriston baloria daka, ez, egunean, egunean. Saiatzen naiz egunean hankak eukitzen egun hortan eta pentsatzen, ez, ba, efimeroa dala gure bizitza eta orduan, ba, saiatzen naiz, ba, gozatzen egunean egunekoa. Se puede elegir las dos cosas, lo efímero y lo permanente, o sea, un poco de todo. Hay cosas efímeras que quiero que duren también. Juanjok esateu positibogia diala batzutan, eh? A ber, Juanjo, zeatikan dia positibogiak, gure kantak? El primer disco la verdad que era un poco positivo, era un poco happy flower a veces. Y le eché un poco la bronca a Eñaut y le dije que venga, que un poco más de tristeza a la vida, que no es todo tan bonito. Y le metí un poco de caña y ya está, hemos mejorado. Estás en un pozo de mierda y te estás riendo, creo que es más desesperación y grito de auxilio que lo demás. Ni saiatzen naiz musika egiten bitarte hortan, eta musikarekin disfrutatzen, dana merezi du abestiak.